Eusko legebiltzarreko EH Bilduko legebiltzarkidea eta haotxeroa lea, maialen hiri arte, unon? Kaixo, unon guztiai. Zer modu zagoz? Osongi. Atzo, pandemia gazel lotutako datu barriak ezagutu genduzan, EAN momentu honetan eumila biztan leko incidentzia metatuaren tasa e, irurogeta marringurukoa izango litzateke, Emoten dau, datuek apur bat okerrera egindabela, birzorkuntzea alde batera itxita, ze bir, tasak datu ona izten deuzku, bat koma zeian dago, datuen zenolako irakurketea egiten dozu? Ba, ardura atuta gaudela esan behar dizu, eta inzuzen ere, momentu batean em, e, iruditu izan zaigulako gobernu honek pantalla pasan nahi izan duela, ezta eta baziru amaitu zalako bida. Eta nik e, duela ama egun okarrezpan dago, kontrol saioan lehen dakariari berari esaten nion uste dudala, zurtzia hondia zaritu behar dugula, oraindik guk Euskal Herria Bildun e, gai hau aztertzeko gertuan dauzkagun epidemiologo eta zientzialariek esaten digute oso adi beharko dugula oraindik ere neguan eta udaberria bitartean eta eta bueno ba arduraz arduraz eh, ba, laskaoko egoerarekin edo ondarruko egoerarekin eta eta bueno guk herritarrei beti esan diegu ezta ardura individuala kolektiboa eta herri ere ardura hartu behar dutela egoera honen aurrean, bainera berean gobernuari esaten digu, ez dela posible pantalla pasatzea eta hemen ezer gertatu ez bezala aritzea, eta bueno, aztertu egin beharko duela, egoera honen aurrean, neurri berriak hartu behar diren, zer nolako neurriak hartu behar diren, ez dela nahikoa jendeari esatea kontuzibiltzeko hori ere nek, neuk esan dezaket, eta eta uste dut neurriak hartu behar direla, deseskalatzeak ere uste dut beti antzera egin direla, egun batetik bestera neurriak kendu eta eta besterik ez, eta uste dut, hoiek ere bueno, bestera batera egin izan baldiragian emaitza hoiak izango genituzkeela. Atzo bertan, herritar batzuek internetez egindako galdera batzuei erantzun da, inigurku lendakariak esaten eban, pandemiak okerrera egiten ez badau, urtea amaitu orduko, osasun zentroetako aurrez aurreko arretara e, bueltauko dala osakidetza. E, Horretaz ere ba eh, ongi aztertu beharko lukeela zer den pandemia aurreko egoera, izan ere pandemia aurretik, lehen harretako medikuak dagoeneko ari baitziran esaten beraien egoera oso-oso tenkatu batzegoela eta zailtasun oso handiak zeuzkatela eh, dauzkaten pazientei erantzun egokia emateko nik uste dut eta aspaldi esana dauzka, dauka euskal herria bilduk eh, osakidetzak, berroi urte eta gero bueno, ba eraldaketa sakonak behar dituela, eraldaketak eta E, hortan aritu beharko lukeela e, lanean gobernuak, ezta? Eta uste dute, bueno, ba hori dela lan garrantzitsu bat pandemiak ageriango utzi duena eta lehen dikere e, bere gabeziak bat zeuzkana, baina aurrera begira indartu beharrekoa izango da nahi eta nahi zerbitzu publikoak indartu beharra dago eta osasungintza argi eta garbi eta pandemiak argi irakutsi bat, bat zerbait izan da osasungintzan urrats oso sakonak eta errotikakoak eman behar direla. Gaur eguerdian Eusko Jaurlaritzak onartuko dau 2008 bigarren urterako aurrekontuen proiektua. Dakiguna da, ama iru mila milio jingurukoa izango dala, aurrekoa baino euneko bost haundiagoa, honek esan gure dau, zeireun mila milioi gehiago eukingo dauzela, gizarte, parkatu, zeireun milioi euro gehiago eukingo orria, dauzela, orria. gizarte gaztuari eutsiko deutzola, hori da behintzat, azpiazu aspia zuiaunak iragarri dauena, inbertsinotara diru gehiago bieratzeko asmoa dauela Jaurlaritzak, Eta hain igurku azkeneko egunetan e, jakinen eragin dau pobresia energetikoa jasaten daben familiei bideratutako laguntzak euneko berrogei handituko dirala. Zehaztasunak ezagutu orduko lerro nagusiek zelako zentzazinua izten dutzu Bueno, zehaztasun hauek diranik ezagutzen ditu denak, eta ez beste, hain zuzen ere prentsaren bidez ezagutzen ditu denak, azpiazu zailburua ez da gurekin harremanetan jarri, eta ez daukatnik datu gehiagorik esan dezakedan bakarra da, dizine zinigurkuluk esaten duenean, euneko berrogeian e, eh, haundituko duela pobreziari, eh, pobrezia energetikoari aurre egiteko funtsa, Ba horrek esan nahi duela, familia bakoitzeko bi euro gehiago izango direla. Beraz, datuak nola irakurtzen diren ere garrantzitsua dela, ezta? Eta egia dela, soberania falta izugarria dugula zentzu honetan Euskal Herrian eta erabakiak Madrilek hartzen dituela. Horregatik behin eta berriro guk esaten dugu, hain zuzen ere hemen erabaki eta hemen hartu berritugula erabakiak. Baina horretaz aparte badira hemen bertan egin daitezkeen gauzak eta Euskal Herria bildu bere momentuan aurkeztu zuen pobrezia energetiari energetikoari aurre egiteko lege proposamen bat eta tramitera ere etzen onartu. Nola eskutu bat bazen, hemendik e, Araba Bizkaia eta Gipuzkoatik iaia berrehun mila, pertsonak jasan dezaketen pobrezia energetiko horri erantzuna emateko, negua aurrez aurre daukagu, e, jendeak ez dauka aukerarik kasu askotan, kalefazioa piztu ere egiteko eta uste dugu hemendik ere gauzak egin daitezkela eta euneko berrogeian funtsak igotzeak bataz beste familia baikoitzeko bi euro suposatuko badu ez da gauza hundia. Gainerakoan ba esaten dizu den azuk eman direla gu ezagutzen ditugunak eta hortik aurrera guri iruditzen zaigula Ezoiko egoera batean gaudela, eta ezoiko egoerek ezoiko erantzunak behar dituztela. Guk badakigu gobernu honek gehiengo osoa duela, baina esan behar dizut gehiengo osorik zuenean ere etzuela inoiz e, gurekin marko iraunkor bat e, osatu nahi izan eta badira hain bat eta hain bat erronka herri honek gertu bertuan dituenak e, erantzunak oraintxe ematen hasi behar direnak eta gure ustez horretarako marko iraunkor bat izatea eta gai batzuren inguruan akordioak erdiestea oso garrantzitsua dela horrela egiten dugu Nafarroan, atzo adibidez tokiko erakundeen finantzeazioaren inguruan e, akordioa erdietxi genuen gobernuarekin, dezu zer ikusirik baina seguru asko aurrekontu bat onartzeko garaian eragina izango dugu, horrela aritzen gara Madrilen ere, Horrela aritzen da Euskal Herri Jeltzalea Madrilen ere mai gainean jartzen ditu aurrekontuarekin zer ikusurik ez daukaten gauzak eta kontua da hemen Araba Bizkaia eta Gipuzkoan hori ez dela posible inondik inora. Ez dugu ikusten inondik inora gobernu honek Euskal Herria bildurekin akordiorako borondaterik duenik. Edukinetatik haratago, Euskal Herri Jeltzalearen eta EH Bilduren arteko sintonia une honetan zelakoa da ba gauza batzutan ona eta saiatzen ari gera hezkuntza arloan akordio bat erdiesten eta eta lanean ari gara eta eraunetako negoziazioak ongi egiten direnean lasei egiten direnean gauzak sakonduz egiten direnean kasu honetan hezkuntza den bezalako gai garrantzitsu batean zutabe gizarte baten e, ongizate eta etorkizunerako eragileekin eh izketan aritzen denean, gaia ongi sakontzen denean, akordioak erdiesteko erdi esteko askoz ere bide zabalagoa dago eta nik e, esaten dizudana da Euskal Herria Bilduk tinko lan egingo duela akordio hori erdi esteko. Beste gauza batzutan, ba esaten dizudan bezala, adibidez aurrekontuetan eta aurrekontuak aurrekontuen aparte badira akordio politiko oso garrantzitsu bat, e, korso politikoan zehar gertatzen dana, ba ez dugu izan inolako harremanik hau guztia, bueno, ba, alizateko, ezoiko erantzunak emateko, mm -hmm. eh, gai estrategikoen aurrean, eh, bueno, zernolako bueno, zer nolako eragina izan dezakegun eh, ikusteko. Euskal Herria Bildu Herri bigarren indar politikoa da, Euskal Herria Bildu Herri alternatiba bakarra da, Euskal Herria Bilduk mai gainean jartzen ditu proposamenak, lehendakariari helarazten dizkio proposamenak, bai Europako funtsen inguruan, beste zenbait gai inguruan, uste dut gu garela proposamenak mai gainera eramaten dituen bakarrak eta hauxe da jasotugun erantzuna. Sintoniari buruz berba egiten jarraituta, EH Bilduk alderdi sozialista gaz, sintonia hobea lortu dau udaletan, EHeko hainbat udaletan, idazkari nagusi aldaketa egon leiteke alderri sozialistan, eneko handu ezabalitz, PSE Euskadiko Eskerrako idazkari nagusia, EH Bilduren eta PESeren arteko sintonia, ondinokarren hobea izango litzatekea. Egira, eh? e Euskal Herria Bildun beti gauza bera esaten dugu, ez dira pertsonak bakarrik, ez dira hitzak bakarrik, dira ekintzak, eta dira akordioak egiteko mai gainean jartzen ditugun edukiak. Edukien gainean adostasuna lortzen balin badugu, ba, adostasun handiagoak egongo dira. Guk adostasunak adostasunagatik ez ditugu egiten guk egiten ditugu adostasunak herri honetako emakume eta gizonak hobeto bizi daitezen. Beraz, mai gainean jartzen ditugun edukien inguruan akordioak gauzatzeko gaitasuna baldin badugu, horrela izango da. Ez da kontua pertsona bat edo beste pertsona bat edo batzun hitzak edo bestean hitzak. Akordiotan jartzen ditugun edukiak dira. Adostasunak azimarratuta, bueltau gaitesan e, Eusko Legebiltzarrera, etzi, aur aurrekontuen proiektu hori eh, gaztizko ganbarara elduko dalako eta eztabaidarako eta negozia sinorako bidea zabalduko dauala, e, eh, jakitera mondau dau inigurko julen dakariak. Eh, liuren ustez aurrekontuak zeintzuk neurritan oinarritu beharko litzatekez eta zeintzuk gai zehatz lehen etxi beharko litzatekez. Bueno, lehenik eta esango dizut gauzak horrela egiteak eramaten gaitula oposizioko taldeak maratoi batera. Hain zuzten ere saliak hasiko direlako beren aurrekontuak aurkezten eta oso oso denbora gutxian atu beharreko erabakiak hartzen zaizkigulako mai gainean, eh? Ta uste dut hori ere garrantzitsua dala bizi dugun garaian. Lehentasunari lehentasunei dagokionez, ba begira, jendeak bizi duen egoera honen aurrean jendeari ziurtasunak eman behar dizkiogu bere eh, bizitzako alor garrantzitsuenetan. Hori oso garrantzitsua da, energiaren enpresioari prezioari dago kionez, eskandalagarria da eta energiaren prezioarena, e, alokairuen prezioaren inguruan, e, emantzipazibrako aukeretan, badira, hainbat eta hainbat lerro, e, jendeari ziurtasunak emateera datozenak, eta hori da uste dut politikatik daukagun misioa. Jendeari ziurtasunak ematea, jendeari bizitza hobetzea. Beraz hori da lehentasun bat. Beste lehentasun bat da politika publikoak indartzea. Talen osakidetza zitzegin dugu, galdetu didazunean aurreko egoerara bueltatuko ote garen. Ba, aurreko egoerara bueltatzea e, egia esan arduragarria da guretzat eta uste dugu osakidetzan e, eraldaketa sakon bat e, eman behar dela. Eta osakidetza aipatzen dizut, pandemia baten ostean e, nahiko e, argi geratu direlako momentu honetan e, osakidetzaren kosturak. Eta horretaz aparte, ba, aurrean ditugun erronkei ze erantzun emango dizkigun. Badozkagu aurrean sekulako erronka, erronka energetikoa, erronka klimatikoa, erronka digitalizazioaren erronka, zaintzen erronka ezta? Uztzet, guztiak batzuk pandemiak agerian utzi dituela, beste batzuk, bueno, pandemia honen osteko erronka handiak direla, eta horietaz guztietaz e, itzegin beharko litzateke, eta horiek guztiak maiganean jarri beharko lirateke. Nik askoetan esan izan dudan bezala, legealdi hau datozen urteetarako zimenduak jartzeko legealdia delako. Eta uste dut hau elkarrekin egin beharreko lan bat dela. Hain zuzen ere, legealdi honetan gobernu hau dagoelako, legitimoa duen bere gehiengo absoluto horrekin, baina hartu behar ditugun erabakiak etorkizuneko erabakiak dira. Gure seme alabentzako erabakiak. Eta uste dut zentzu horretan e, guztion elkarlana e, garrantzitsua dela. Gobernu honek erabatera gobernatzen du, hauzolana behin eta berriro errepikatzen du, baina uste dut hauzolan gutxi egina dela ez duelako ulertzen e, zer den funtzean hau Egin daigun berba alkar bizitzaz, egin daigun berba bizikidetzaz. Atzo bertan, igrati publikoan, e, Juan Mari Jauregi Ileban, Ibon Etxesarreta eta kide hoia, alkarrizketatu mm -hmm. eban inaki guridik. Etxezarretak esaten dau berak egindakoa barka ezin dala eta Maizabel Lazari barkamena eskatzea, Maizabelen motxilan beste harri bat jartea izango litzatekela. Entzun daigun Etxesarreta? Barkamena eskatzean ikuste dut bere motxilan beste harri bat e, jartzen dudala eta orain honi barkamena eman behar diot. Eta ez, nik uste dut barka ez zinadela. Barka ez e, e, fan bere familiari egin geniona. Orduan nik ez diot eskatu, ez dut e, kontrolapa ez jarri, ez, ez, ez. Nik onartzen dut, egindakoa gaizki egon zela, injusto izan zela, hori onartzen dut. Eta baina barkamena ez diot eskatu ez. Arestian esan dakoa, etxezarretak esaten da, berak egindakoa barka esina eta maizabela sari barka menazkatzea, bere motxilan beste harri bat jartea izango litzatekela. E, presoek egindakoa gaitik barka menazkatu barko leukia? Ba, behira, etxezarretak emandu erantzunetako bat, ezta nik uste dut hori bakoitzak ikusi behar duela, nola egin eta ze momentutan egin, egin nahi baldin badu eta, eta zer nolako harremana sortzen dan hori egin alizateko. Ze, barkamena eskatu ez eskatu e, edo egiten dira berez eta sinetsiz eta e, egiten ari zaren sinetsiz eta etxezarretak bere argumentuak eman ditu zergatik ez duen egingo adierazteko edo bestela hitz utxetan erortzea da. Eta oso gai komplikatua da eta askotan hitz batzuetara ekartzen dugu. Nik uste dut garrantzitsuena dela bidea egitea, elkar bizitzaren eta bakearen bidea egitea. Eta horretan gaude Euskal Herria bildun, elkar bizitzaren eta bakearen bidea egiteko prest. Guztiekin, biktimagozien aitortza eta rekonozimendua mai gainera ekarrita, presoen hauzia konponbidean jartzeko nahiarekin iruditzen zaigulako hoietan guztian aurrera urratsak emanez herri honetan ere elkarbizitzerako orratsa handiak emango liratekeela. Pentsatzen dugu bezala beste biolentzia batzuen inguruan beste aitortza batzuk egiteak ere garrantzia izango lukeela elkarbizitza horretan. Baina esana dugu orain baino lehenago e, em, ez zaigula ez tegula espero nahiago genuko genukeela hori horrela izatea, baina ez degula espero guk elkarbizitza eta bakearen alde lanean jarraituko dugula etengabe. Eta bide horretan zeintzu pausu gehiago e, emon beharko leuke ez eskera bertzaleak se Arkaitz Rodriguezek eta Arnaldo Otegik eurek haieten egindako agerraldiaren ondoroengoetan eurek be esan dabe eskera bertzalea urrats gehiago emoteko prestagoala. Nik uste dut haieteko e, deklarazioa oso deklarazio garrantzitsua dela ikuspuntu etiko, politiko eta humano baten ikuspuntutik oso deklarazio garrantzitsua dela eta urratz kuantitatibo e, bat suposatu duela horrek. Ulertu beharra dago, haieteko amar garren urte urrunaren e, kontestu horretan, non eta duela amar urte bide horri bat egiteko... E, hainbat konpromiso hartu ziren eta konpromiso horietatik bakarra dan e, bete dena, ezta? Eta hor daude biktimen aitortzaren ingurukoak eta hor daude herri e, honen, e, bueno, ba, gatazka politikoaren konponbiderako eman beharreko urratsak eta bar eta bar. Eta kontestu horren inguruan bai Arnaldotegik eta Arkaitz Rodriguezek aurrera urratxe bat ematen dute e, biktima guztien, baina espezifikoki etako biktimen mina onartuz etzuela honek gertatu behar gehiegi luzatu zela esanaz eta bihotsez e, sentitzen dutela esanaz dut urrats kualitatibo garrantzitsu batela hortik aurrera zer egin ba elkarbizitza eta bakerako bidean e, ona izango dela pentsatzen dugun guztia egingo dugu iruditzen zaitera berean, e, ez dala violentzia bakarra izan Euskal Herriak pairatu duena etarena, eta badagoela ere beste alde batzuetan eragiteko aukera. Eta guk beste alde batzuetan ere eragin egingo dugu, hain zuzen ere guk e, eraikin nahi degun zubi horretara guziok batu gaitezen, zen, sestra kalde batera utzita, e, saldi, arra, mm, bueno, ba, zera, oso spektakularrak kalde batera utzita, garrantzitsua e, bakea eta elkarbizitza ere ikitzea delako. Ertzaintzan eta udaltzain goan sartzeko euskeraz jakitearen baldintza, legez lege beharrezkoa dela uste dau Euskal Herria bilduk. Eta Euskal Herri geltzalea kritikau barri dozue, santzu horretan, e, zehatz zer salatzen dozue? Begira, guk uste dugu e, gaur egun gure hizkuntza etariko bat, hizkuntza ofizialetariko bat, e, euskara ez jartzea beste hizkuntza ofizialaren pare sekulako akatsa dela. Eta gainera, iruditzen zaigu euskera atzera bide dagoela, euskera etengabe erasoak jasotzen ari dela, eta em, ba, publikotik ere maila eman behar zaiola eta balioa eman behar zaiola. Eta ez dagoela inolako arrazoidik Eranetako honetako oposizio bat eta aurkezten diren langilek, ez dezaten izan Euskara maila bat herritarrekin komunikatu gali izateko. Euskal herritarrok ere badaukagu eskubidea euskeraz komunikatzekoa, eta bide horri e, etena jartzen baldin bazaio, euskera katzera egingo du etengabe. Beste unibertso batzutan ere Euskara e, nik momentu honetan oso arriskua handian ikusten dut eta hor daude plataforma ezberdinetan izango duen ehunekoaren e, inguruko eztabaida guztia beste mm, unibertso batzuetara sartzeragoaz beste ekosistema batzuetara sartzeragoaz lehen aipatu ditudan digitalizazioa edo edo bueno, erronka horiek eskatuko dizkiguten mundu horietara eta ekosistema horietara sartzera goaz, eta uste dut sekulako alegin egin behar dugula euskera hor presente egoteko. Sekulako lana egin dugu urteetan zehar, sekulako egoera zailetan ekarri dugu euskera dagoen tokiraino, Ez zegoen era honetara aritzeko irratirik eta lortu dugu etzegoen eskolarik eta ikastolak eraiki genituen etzegoen unibertsitatean euskaraz ikasterik eta lortu dugu eta hori izan da herritarrek e, egindako sekulako lanagatik eta orain e, lan eta asmo horri ezin zaizkio mugak jarri eta nik uste dut e, erri honetako bi hizkuntza ofizialek merezi dutela errespetua baina euskarak merezi duela bestelaniak bestekoa Horretan ari dira kontseilua eta eta euskararen erakundeak ere eta atzo oso hasarre ikusi nituen bai kontseilua eta bai, ela, eta lab adibidez bueno ba enpresetan euskara e, programak ezartzearen inguruan adostasunik lortu etzelako ez da eta nik horrekin ere bat egiten dut Amentsi itxi bar dugu goizoko bederatzietarako minutu baino, ez? Maialen hiri arte, eskerrik asko bizkai irratira etortea arren eta egun hona izan. Egun hona zuei, ere esker.